Nik uste dut motxiladun haurrok resilientzia garatzen dugula edo garatzeko ahalmena dugula edo behartu gaituztela, ez? Azkenean egoera zail bati, nik uste dut orokorrean denok buelta eman diogula eta maitasun egoera bat bihurtu dugula, ez? Azkenean inori ez zaio gustatzen hilabetean behin asteburu bat galtzea, 5 ordu egotea kotxean, Parisen zegoenean egoten ginen gau osoa tren batean, baina, gero bazegoen sari bat, ez? Eta zen aitarekin egotea, eta nahiz eta denbora gutxi izan, eta hilabetean behin izan, hori zen gure saria eta gure momentutxoa. Orduan ikuste dut, behartu gaituztela, baina jakin izan dugula orokorrean buelta ematen, eta nik uste dut ere gure izaeran horrek ere eragina izan duela, eta azkenean heldua garenean horrek ere eragina izan duela, eta nik uste dut nabaritzen dela. Nik espetxerekin izan dudan harremana izan da ia nire bizitza osoko harreman bat. Nire aita atxilotu zuten ni 7 urte nituenean, eta gaur egun ia 32 urte ditut, eta aitak espetxean jarraitzen du, orduan denbora guzti honetan espetxearekin harreman estua izan dut, hilabetero joan izan izelako aita bisitatzera. Hasiera batean Parisen zegoen, gero Frantziako espetxe ezberdinetan egon da, 13 urtez, eta beste urte guztiak Espainiako estatuan eta orain Euskal Herrian egin ditu. Oraintxe bertan Martutenen dago, Donostin, eta sakabanaketa bizi izan dugunez Parisetik hasita eta Frantzian, eta gero ondoren izan dugu Castellonen, urte asko zegoen da Castellonen, zegoela etxetik 5 ordutara, horrek esan nahi zuen 5 ordu joateko, ordu eta erdi bisita eta beste 5 itzultzeko. Ondoren pandemiaren urtean mugitu zuten Duesora, Kantabrian, 2 ordutara dagoela, baina eritu zitzaigun kriston diferentzia, egun berdinan egiten genuelako joan datorria, Castellonen lo egin berko genuen bertan. Eta, hasi zen sakabanaketarekin amaitzeko prozesua, baina ezen izan ere bateko, egin zuten gutxinaka gerturatzen joan. Eta 2023an Iruñera mugitu zuten, eta duela 2 hilabete Martuten eraman zuten. Eta, kriston diferentzia, batez ere denbora eta distantzia gutxiago egiterakoan nekearen abaritzen delako askoz gutxiago. Txikian nintzenean, azkenean 7 urterekin oso txikian nintzenean, gogoratzen du pereza asko ematen zidala, azkenean batzutan ikastolara faltatzen nuen ostiralean, bestela astelenean, oso nekatuta nengoelako, azkenean asteburu guztia ematen nuen bide berrian. Eta hori aitarekin egoten nintzen ordu eta erdiz bakarrik, orduan gogoratzen dut nire lagun guztiak zeudela merendola batean edo beste herrian jolasten, eta ni nengoen autobus batean, kotxe batean edo bide berrian azkenean. Gero zartzen joan naizen aina, azkenean kotxean nik eramaten nuen ondoren, orduan ere Castellonera joaten ginen, kotxean joaten nintzen igidatzen, eta ere helduagoa zara, gehiago ulertzen duzu egoera, ez? Txikitan ez duzu ulertzen oso ongi zergatik nire aita ikusteko, marko dudan horrelako bidai luze bat, eta bakarrik hau naiteken ordu eta erdiz berarekin, eta gero etxera itzuli. Eta gauzak ulertzen joaten zaren heinean, gero ere zarragoa zara, pereza ematen du, pereza ematen zuen, ematen zidan, baina beste modu batean ulertzen nuen, ez? Azkenean txikitan nik nahi nuen herrian egon, nire lagunekin, eta ez kotxe batean sartuta. Frantzian batzu gai begiratzen zizutela, igual, pixka bat,
con desprezio edo bazekitelako zeinen senidea zinen. Gehien bat Espainiar estatuan nabaritu izan dugu, pixkat txokea. Azkeneko urtetan nik uste du dia, azkenean ere funtzionarioak aldatzen joan dira, eta nik uste dut azkeneko urtetan ez dela inbeste nabaritu, baina bai, hori, nabaritu da pixka bat, tentsioa edo badakite azkenean norzaren, zein bisitate dara zoazen, eta hori. Bueno, orain ja konstienteago naiz ez, espetxe bat zer den, baina azkenean espetxeak ez daude prestatuta ume batentzat. Eta, motxiladun ume asko izan gara eta gara edo daude oraindik. Eta urteetan zehar ume askok bidaiatu behar izan dute espetxetara eta esan duan bezala ez daude prestatuta umeentzat, oso hotza dira, oso iluna dira, ate asko daude, kontrol asko daude, azkenean ume bat zara eta zure aita ikusi nahi duzu, baina aldi berean pasatu horko dituzu kontrol pila bat, ate pila bat, eta hori, uste dut azkenean kontutan hartu beharko dela umeak direla, edo ginela, nire kasuan, eta oso hotza, eta oso iluna dela giroa, orokorrean giroa. Nire bizipen pertsonaletik eta orokorrean uste dut motxiladun umeok preso dagoen gurasoarekin dugun harremana dela pixka bat ez dela naturala. Azkenean nire aitak ez dit bronka bota inoiz. Azkenean amak botatzen zidan bronka, ama zegoen nirekin 24 ordu eta aita zegoen nirekin hilabetean behin ordu eta erdiz. Orduan ez da izan harreman natural bat eta izan da pixka bat ez idealizatuta, baina aitak kartzen zizkidan goxokiak, opariak bere parte ziren, eta azkenean izan da dena ona, eta aitak ez du bizi izan, bere aitatasuna ez du bizi izan eran normal batean, eta nik ez dara berarekiko harremana. Azkenean ikusten nuen hilabetean behin, eta berak esaten zidan, sartu nintzenean esaten zidan, ni saiatzen nintzen ahalik eta hobekien egotea zu, ez? Azkenean ez dugu bizi izan errutina bat, ez dugu bizi izan egunerokotasuna, ez? Orduan, harremana oso estua, nik esango nuke estua, azkenean bai, estua izan delako, baina ez da naturala izan. Orain familia belaunaldi berri badaukagu, ama izan nahi duela hilabete eta erdi. Eta nire alaba egoera berri batean jaio da, azkenean duela 15 urte eta armak utzi zituen. Baina nire alabak oraindik ere ondorio horiek pairatzen ditu, bere aitona espetxean dagoelako. Eta hilabete eta erdi dauka, eta espetxera 3 aldiz joan da. Azkenean ondorio horiek oraindik bizitzen ditu eta manifako leloa dion bezala, ezin da gehiago luzatu. Azkenean egoera berri bat batean gaudelako, baina sufrimenduak oraindik jarraitzen duelako eta azkenean belaunaldi berriek sufrimendu hau jarraitzen dutelako bere gainean izaten. Orduan nik oso argi daukat, motxila urdin hori, motxiladun umeen motxila hori ez didala nire alabari pasatu nahi. Hemendik deialdia egin nahi dut urtarriaren 10ean Bilbon egingo den urteroko manifara joateko. Bilboko kalea berriro ere bete ditzagun, ezin delako gehiago luzatu. Belaunaldi berriak ezin dutelako sufrimendu hau bere gainean izan urte gehiagotan. Eta azkenean garaia delako honekin amaitzeko. Kaixo, herri mugimenduari ahotsa ematen jarraitzeko egin zaitez bazkide.